Historia hau, ipuin hau benetazkoa da. Pasazitzaion pertsonatik bene-benetan. Hasingo gara, bale? Prest zaudete? Bai? A ber, prest zaudete? Oso ondo. Baira, Telmo jaio zen 1989ko urtarrilaren 8an. Jaio zenean zeukan azala gorria. Eta masaia potoloak. Eta orduan amak ikusi zuenean. Ai ama, baina, hau zer da? Tomate bat edo ume bat? Hau itxusia! Telmok arratoi txiki bat ematen zuen. Iluna zeukalako. Baina bere amak lehenengo aldiz besotan hartu zuenean. Egunak aurrera joan ziren. Eta pixkanaka bere azale tomate kolorea burura pasatu zen. Eta konturatzerako bere hilea etzan gaua bezain iluna. Orain gorriska naranja batean bihurtu zen. Ta orduan bere amak. Ai ama, baina, orain ume honek arratoi bat eman beharrean azenario bat ematen duta. Azenarioa ematen zuen. Dakizue, zertzen gehien gustatzen zitzaion Telmori, ber, zer gustatuko zitzaion, noa joatea gustatuko zitzaion. Azenarioa jatea, ez? Udaran noa gustatzen zaizuezuei joatea? Etxean geratzea, eguraldi honakin. Nik uste Telmori gustatzen zitzaiona zueire gustatuko zaizuela. Esan. Oso ondo! Hondartzara joatea. Telmori gehien hori gustatzen zitzaion. Ibiltzen zen, iten zituen gaztelu handiak hondarrarekin. Eta plisti-plasta ibiltzen zen uretan. Badakizue, zeukan flotagailu arroz bat hipopotamo itxurakoa. Bai, ikaragarri gustatzen zitzaion. Baina, egun batetik bestera gauzak asko aldatu ziren. Egun batean hondartzan jolasean zebilela, zerbait arraroa somatu zuen bere gorputzean. Eta orduan segituan amatxoren gana joan zen. Ama, begira zer egiten didan eskuak! Hori, deno dakigu egiten, ez? Aber, probatu denok. Bai, badakizue? Baina, Telmok ez zuen nahita egiten, bakarri mugitzen zitzaion eskua. Barruan, txori bat izango balu bezala, ies egin nahian. Baina txori hori etzen existitzen. Orduan, gurasoak izututa, hartu zituzten traste guztiak hondartzatik eta ospitalera joan ziren. Bertan, proba batzuk egin zizkioten eta eskaiola bat jarri zioten Telmori. Eta etxera bidali zuten. Orduan Telmok, ama, etxera iritsitakoa marraztuko dugu eskaiola. Zuek marraztu dezuen ez baita eskaiola? Eukidezute? Ez. Inoiz, hobeto, hobeto. Gurasoek pentsatu zuten susto bat besterik etzela izan. Baina ez da egia. Urrungo egunean, Telmo oso gaixorik esnatu zen. Sukarra altua zuen. Eta eskuko txoritxoa beso guztia hartu zion. Horrela, dena mugitzen zitzaion. Orduan, gurasoak berriro ospitalera eraman zuten. Bertan, medikuek proba pila bat egin zizkioten. Eta esan zuten, gure protagonista oso gaixo zegoela. Eta agian hil egingo zela. Baina lasai. Telmok biziri jarraitu zuen. Gauz asko baitzituen kontatzeko. Baldakizue zertzen txoriak. Zertzen txoria baldakizue. Gaixotasun bat. Zan garun paralisia. Baldakin horbait zer den garun paralisia. Gurasoek? Gutxi gora bera? Esplikatu ingoizue, bale? Imaginatu denok, zuen burua puzle badela. Puzle bat. Puzle bat ez zer dauzka, pieza pila bat, ez da? Pieza horietako batzuk puskatzen badira, beraien artean ez dute ondo enkajatzen,
Telmori hori pasa zitzaion, bere pieza batzuk puskatu egin zitzaizkiola, eta horrek eragin zuen bere gorputzeko mugikortasuna galtzen joatea. Denborarekin bere gorputza joan zen okertzen, eta geroz eta ahulago sentitzen zen. Eta azkenean, gurpildun aulki baten laguntza zibiltzen zen Zumaiako kaleetan barrena. Telmo desberdina zen, baina bere lagunak berdin tratatzen ziren, Berarekin jolasten zuten, berarekin abesten zuten, istorioa, txisteak, denetik kontatzen zizkian. Baina, zeuden pertsona batzuk, desberdin begiratzen zienak. Etzekitelako, bere pieza batzu, puzleko pieza batzu puskatuak zituela, eta horregatik begiratzen zien arraro xamar. Orduan zer da garrantzitsua? Pertsonak ondo ezagutzea, beraien gandik ikasteko. Eta ikasi! Zui gustatzen zaizu ikastolara joatea? Bai, ez. Irakaslik ez da hemen, ez da? Telmori asko gustatzen zitzaion ikastolara joatea. Bueno, matematikako klasetara izan ezik zitzaion bat ere gustatzen. Eta esan beharra daukat. Sekretua da, pixkat alperra zela Telmo. Ai, ama! Zer esan dezu? Ai, ama, ez zaitezu, no? Telmo etorri da? Ai, Telmo, baina ze sorpresa. Ziontzea dena identzuten? Pues claro. Bueno. Ai, ama. Bapatean eta eozain lekutan azaltzen dian horietako naizela. Baina, nola etorri zea? Trenez, autobusez? Ez aldakizu olkio magikoa ala. Eta nareten lekura eramaten nau. Ze, Doraemonen atea bezala? Bai. Baina sekretua ez kontatu inori. Nik ere nahi dut. Zer nahi dezu? Olki magikoa alagarun paralizia. Ai, Telmo, zu beti bezain umoretsu. Matematikak ez hona omaiak baina ez zian niretzako hain jasan ezinak. Bazan gutxiago gustatzen zitzaian ikasgai bat. Bai? Bakizu ezein? Historia. Gorputz ezkuntzak ezin grazia hundik egiten, Baina, historia, akoratzen naiz, azterketetarako dena ikasi behar izaten nuela. Zenora ezin duen txuletak egin. Gogoratzen nola bisita egin zian txoriak. Eskuak. Bezoa guztiz tontotuta utzi zidan. Da gaina laguntzaile bat nuen demora guztian erekin. Bai, gogoratzen naiz esaminetan, beak dena diktatzen ziola laguntzaileari, eta berak laguntzaileak dena idazten zion, ez da munduko tontakeriari gandiena esan. Tontakerianik? Bai, bueno, pixka. Bai, gogoratzen naiz, gaztelerazko liburuak ez zitzaizkizula gustatzen irakurtzea, eta ez irakurtzeko asmatzen zituen historiak eta... Baina, hori irudimen handia daukatelako. Bai. Nork esango luke, hain gutxi gustatuta historia, orain irakaslea izango zela, Telmo. Baina, amaia, ni naiz historiako irakaslea. Baina, zertzea orduan? Ezakizu. Ez? Zaina usten dezute izan daitekean ere irakasgaia. Matematika? Gorputz ezkuntza? Ingelesa. Ingelesa. Good morning, guys. How are you? Do you wanna have fun? So let's talk in English. Telmo, nahikoa da ez zetela ezer ulertzen. Bai, ni baino gehiago ulertzen zuzuk, Jesuk. Bueno, esan beharra dakat, Telmori inglesa asko gustatzen zaiola, baina beste gauza batzuk ere asko gustatzen zaizkio, saltxero hutsa da. Sekretu bat kontatuko izuet. Telmo antzerki munduan ere ibiltzen da. Zu bezala. Bueno. Eta bioi gustatzen zaigu bakizu ipuina kontatzea. Bai. Eta horregatik gaude gaur hemen,
zuen ere bizitzako historia kontatzen. Berez, nik uzet gogotsu eta lepelkeriak alde batera utzita, edo zer egiteko gai gala. Baiet, adibidez, abestu. Abestu? Kantatzeko dugu. Ai, guain! Nahi. Zer ensaiatu gabe? Pues claro, Ai, ama. guain ingo dugu ensaio antzeko bat. Zue disimulatu ere ezkiten badeu, Zuek esan oso ondo indula, bale? Eta asko gustau zaizuela. Da, abestiak kontatzen du, nola ez ezaguna denak, nola gauza ez ezagunak, askotan beldurra ematen diguten. Bale, Zenkatu eta xaguana? venga, animo, Bai. Bazen katu handi bat begiak itxiz, lo plantak egiten zituelarik, arnasakon hartzen zuen bitartean, buztana mugitzen zuen sukaldean. Bazen xagu txiki bat etxean, ezkutatzen zena zulotxoren batean, alaba bestua sentitzen zelako, mundua arrisku baitzen beretzako. Beleku hartatik irteten zenean, kontu ondiz eta pauso harinean, jantzezaken zerbait zuela bilatzen, doinu goxo batez zidaten kantatzen. Eta zer pasatu zan? Kantua bere atzetik joan zen behin segika, orduan xagua hasi zen korrika. Ez zuen jolastu nahi zuela ulertu, ez da gehiago hemendik agertu. Bueno, txalo ite igue, orduan, igual gustatuko zitzaien. Oain galdera. Galdera, hainbat. Gustatzen zaizue? ¡Qué mentirosa! Bueno, ba, entzun dezuten bezala, kaltua bakar gelditu zan. Xaguak iez egin zuelako. Xaguak joan egin zen, beldurtuta. Uste zuelako, kaltua jan egingo zuela. Baina ez nola, Zen aizun kaltuak, xaguarekin jolaztu. Besterik ez. Labaitu, xaguak gelditu izan balitz, Orain, lagun bat. izango luke. Ta lagunak zer dira? Altxorrak! Beraz, zaindu zuen lagunak kaltua lasago diren pentsatu gabe. Hori da. Bai, Eski, nik orain gauza bat nekan ekarrita. Jo, karo, enun espero zu etorriko zinanik. Gauza da argazki batzuk ekarritutela zu txikitakoak. Eta ez dakit Ama. utziko jazun erakusten. Zuen nahi dituzu ikusi bere argazkiak? Bai. Ze iruditzen zaizu? Zertatu nahi? Zuri ze iruditzen zaizu, erakutsiko izkieu? Segun ze argazki bian, Bueno, lehenengo zuri erakutsiko Vale. izu, eta gero, behaiei, ondo? Bai, Bueno, aber non Hori dauden. bai. Aber non dauden. horrengoan abixatu, Begira, begira. Bakizu ze, amaiak ez ondo azenarioa. Begira, telmo limoia izan txikitan. Hemen zer da limoia ez, eta ikusten dezue. Ze polita. Aber hau. Hori bai, polita da. Begira, hipopotamo arroxarekin. Ikusi. Hau da kontatzen du argazki hori, dala gaxotu baino egun balenago atea haziaten. Hora niretzako berezia da argazki hori. Bai, justo aurreko gunean. Oh, begira ze guapoa gure Telmo. Begira. Fiu, guapo.
A ber... Ai, ama. Mozorrotuta gure Telmo. A ber, nor da? Nor uste duzu edala? Oso ondo, eskubikoa, begira. Bat bezala. Amona txiki bat. Ai ama, begira hau. Men ikustet azengarillo tankera dakala. Bida. Ikusten dezu ja besoa pixka bat okerra zeukala? Konturatzen zate txoriak ja hartu zion besoa pixka bat. Begira. Kusi. A ber, zer gehiago dako. Mendian, Telmo mendian. Gero, galderak egingo dituzko. Honek ematen du, tio ni puña bezala. Begira. Tio mendian. Hoi pentsa bez, ai ama, hauzte aldia zu erakusten. Hau oso ona ba. Ta, Mr. Telmo. Begira. Egin genuen zeigarrengo maian nengoen, eta jolas moduan inginuen lehiaketa antzeko bat. Aukeratzeko gelako Miss eta Mister. Gelako guapoenak, eta zein izan zan! Juhu, Telmo! Ni nahi nun izan Miss, baina ez ziaten laga. Hauan Mister. Mister. Begira. Ai. Hau Telmo da koletakin eta ja aulkiaren gainean, ikusten dezute? Bira ze desberdin dagoen hemen. Begira, ze desberdin. Ile luziakin. Begira, hau. Ai, hori unibertsitatean. Unibertsitatean lagunekin. Begira. Ikusten dezue? Zer gehiago daukagun. Bueno! Ala. Txorua nahiten gure Telmo. Begira. Ikusten dezue? Eta azkena zer izango da? Tatxan! Zein geha, zein di hauek? Ni eta Telmo. Amaian. Hau da, argazki bat atera geuna juistuta bakaleran gainez, lehenengo eguna idazteko gehatu ginana. Telmoren abenturak. Eta orduan, kariño berezi badakau argazki honi baiat. Nahi. Bueno. Ezagutzen ez zu beste nabait aurkin magikoa dakana. Bai. Bai? Ezagutzen dezue? Ez? Ze galdera daukazu? Esan? Bai. Ezke txoriak, lagazin, pixkat. Bai, deformatuta. Ke faena. Ez inez. Hori da. Lona honian, hola, lasai hoian etzan da, pixka zuzentzen da. Baina nola lona hon, ez ikusten. Galderarik gehiago katze? Nahi ez ikusi nola egiten duen magianen aurkia. Bai, nahi ez zuen? A ber. A ber ze pasatzean. Ui, que nervios. A ber... Ai, gaizka inaiz. Lagunduko izut. Ai, ama... Noa nigoko zea. Ez dakit. Sorpresa. Ai, ama... Telmo! Hau da, ematen ditela zubidoia. Baina... Ba, ni hau bakaikan. Ostras! Nik egin nahi nun. Jazta, ez? Baitu igotzen da. Ai, ama! Kuste dezue? Oain dena neko aulkila, joli pasaiazu. Txiki gelditu zen. Bai. Txiki. Oain bajoia, jetxiko deu. Oain bajoia. A ver... Que bajo. Ez. Bueno, bajatzen nahi zen bitartian, esango dizugu.
Eskerrik asko etortzeagatik. Hoi da, eskerrik. Thank you for coming. Oso ondo. Oain beste ipuin kontaketa bat, bale? Lagunduko izuten, no? Zengotzea, agusteko mitzakzioa? Kontatuko dizuet itxu baten historioa, edo beto esan kontakizuna. Pasadizo batzuk eta itxua, bakizute zer itxua, itxume. Izena Martzelo, horrela jarri zuten izena, Martzelo. Lehenko gurean egon izan eskola batean, esaten, Martzelo, nik ezautzen du hori, Real Madrideko jokalaria. Bueno, hoi beste zea. Beste batek esan zian, aste honetan, esan, bai, nik itxu bat ezagutzen dut, eta Zarauzko surflaria, eta hoi munduko txapeldunak gertatu dena. Bueno, hau, Martzelo. Martzelo jaio zenean, inork etzekien itxua zenik. Urasok ere ez. Jaio zen, eta badakizute urasoak, zuek hau txikia dituzutenak, kantatzen hasten ziren. Erakiozu eskutxoari, eta hasten ziren, txukurruku, eta hasten ziren, eta gure Martzelo, normalian aurrak hasten dira begiratzen, eta begilekin, ja bete batzu dituzten nien, eta justu begiratu berrian, Martzelo gauza bat egiten zuen. Beste aldera begiratzen zuen, beste aldera begiratu, erakiozu eskutxoa, eta Martzelo aurrera egin berrian, egiten zuen atzera. Eta gurasoak eskatu egin ziren, esan zuten, aurronek ez di kasorik egiten, ez da pito kasorik ere, ze gertatzen zaio honi, zuk imaginatu izan zurekin nintzen egiten, eta zuri begiratu berrian horrela, zuk begiratzen zula atzera. Eta niri erakutzen diazula ipurdia, araioa. Eta gurasoak eskatu egin ziren, ez diukatzen patre kasorik egiten, eta joan ziren orduan mediko jaunaren gana. Eta mediko jaunak esan ziren. Hau itxua da. Itxua. Eta gurasoak kezkatu egin ziren. Kezkatu, baina onartu egin zuten. Eta onartu, eta gure Martzelo joan zen, hasi zen. Zo badakizute Martzelok ezin zuen ikusi. Baina Martzelok bazituen beste zentzuak. Zuek ikusteko, itxuek nola ikusten dute, ningo dugu prueba, begira. Zuek imaginatu pantalla beltza, otrako bekiak itxiko ditugu, zuek bai, ez da bekiak itxi, bekiak itxi, eta entzungo dugu aizea, bekiak zabaldu bekiak, eta entzungo dugu, hemen luma, entzungo dugu aizea. Entzuten? Oain begiak itxiko ditugu, eta entzungo dugu aizea, eta ia zer imaginatzen dugun. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, begia zabaldu? Batek imaginatu du zerbait? Txori bat. Txoria. Txori txiki bat negarri zari da. Txoria, beste norbaitek imaginatu du beste zerbait? Ez. Aixia. Nauela ikusten dana. Dena, eta izea, eta gurasoak eta helduak ze imaginatu duzute. Bakakin behar duzute itxuak, gure Martzelok, begiak ez, baina erabiltzen zituen beste zentzuak. Bazituen bere sudurrean, begia zituela. Zeusaimen zorrotzekoa zen. Eta bazirudien bere eskuan, begia zituela. Ze ukitu egiten zuen. Eta ukitu ala, unkitu. Eta bazirudien bere pelarrian, baitere, begia zituela. Ze izugarri ondo entzuten zuen. Horregatikan, beste zentzuak erabilita gure Martzelo joan zen handizen, eta joan zen ikasten. Joan zen ikasten, eta ikasi zuen, esata batarako ikasi zuen, erropa jazten. Bueno, pixka kostata. Batzutan, bakizute,
Hemen mauka dugu, eta eskualdean sartu berrian, eskua, sartzen zuen igual, eskualdean burua. Eta burualdean sartu berrian burua, sartzen zuen buruan, eskuan edo gerrilla. Eta askotan txorimalo gizara antxe ibiltzen zen. Bueno, hoi guri dire gertatzen zaigu. Nio, Marcelo baitere joan zen, ez bakarrikan erropa gazten, ikasi zuen baitere, ikasi zuen bazkaltzen, ondo. Zo badakizute, nola? Zoek imaginatu, Marcelo joaten zen, begira itxita, tak, horrela, begiak, imaginatu, maia aukitu, eta zoek imaginatu, maiaren gainean zeukala erloju erraldoia. Eta antxe, justu, imaginatu behin ordubia dila, ordubia puntotan, taka, antxe, lehenengo platera, lenteja, laurdenetan, taka, arraia. Erditan, ordubiterritan, jogurra. Eta laurden gutxitan, hemen, ogila, eta ura. Eta horrela Marcelo bazekien nola hartu. Lehen da bizi, lenteja, hemen, txe, beti. Beno, hemen, beste aldean, hemen, beti, arraia. Eta hemen, eta hola bazekien, lehen da bizi, hemen, lenteja jan behar zuena, hemen zegoela, eta jogurra, hemen. Ze bestela lehen da bizi, jango luken, lehen da bizi, jogurra eta gero lenteja, eta ze kusidadia. Ze espazioa ondo egiturazia oso importantea da. Hala, dena ondo ordenazioa edukitzia. Marcelok ere, horregatik, liburuak beti ordenatuak eukitzen zituen. Lehen da bizi, lehen da bizi eukitzen zuen, hemen, ingurune, hemen, gizarte, hemen, matematika, hemen, inglesa, eta hemen, euskera. Eta beti orden horretan, ja, gogoratzen zaten, ja, zuk ere bai, lehen da bizi, eta geho, gizarte, eta geho, eta geho, eta geho, koño. Horrela, ordenazia oso importantia zelako, bai. Marcelok badakizute, ikasi zuen, baitere bastoi txuriarekin ibiltzen, bastoi txuria, bastoi txuria, ez, txakur gidarik ezekoan. Han, bastoi txuriarekin muturrean izaten du errubida txikila, eta harren bitartez vibrazioi esker, badaki lurra, hemen latza den, edo biguña, edo lakarra, eta antxe ibiltzen zen. Zuek imaginatu, gure Marcelo ibiltzen zen antxe, gora begira, eta neska mutikoa beratzetik hasten ziren. Martetarra izango bali bezala, martziano izan, antxe, Marcelo, dena gaur guztiek ibiltzen ziren, Marcelo, eta esatzen, Marcelo, ni nor naiz, takurra, Marcelo. Eta denako labiltzen ziren, eta Marcelo egun batian antxe ziren, Marcelo aserretu zen, Marcelo, ni nor naiz! Eta Marcelo aserretuta hartu zuen bere bastoi txuria, hola egin zuen, eta batian jozion batin batrai zurrean. Marcelo! Eta Marcelo, zer egin duzu? Eta Marcelo begiratu zuen, eta barkatu, nik ez dut ikusi. Bai, parre egin duzute, baina egia da. Ta Marcelo, nola sentitzen zen? Marcelo, askotan esaten zioten, horrek urritasun fisikoa dauka, gutxitu fisikoa. Hala, anistasun funtzionala. Eta esaten zioten, gaixoa. Eta Marcelo esaten duen, gaixo, ni ez naiz gaixo, ni Marcelo naiz. Gaixoa, eta behar esaten zuen, gaixo, ni ez naiz gaixo. Zer, dena gaixoa, eta dena lastima zuten. Eta horregatik gure Marcelo, jende zinguratua beti egoten zen, baina ez zioten kaso zipitzik egiten. Hasten ziren bere planak egiten, aste bukeretan zer egingo zuten, baina Marcelo antxe utzi zuten zokoratua. Ez zioten kasorik egiten, eta Marcelo nahiz jende zinguratua egon. Marcelo, patata baino bakarrago. Lagunik ez, bakarrik. Existituko ez baliz bezala. Baina hau, aldatu egin zen. Noiz? Nahi zute entzun?
Mari Matxalen ezagutu zuenean. Mari Matxalen. Egun hartan, Martzelo atera zen bere eskolatik. Eta eskolatik atera, eta esan zioten, Martzelo! Martzelo, kontuz! Martzelo, hor! Martzelo! Eta Martzelo, zer gertatzen da? Martzelo, hor! Eta behiratu zuen atzera, eta Martzelo, talako batean isiltasuna. Eta ezekien zer. Eta batean, neska mutiko guztiak desagertu ziren. Eta Martzelok ezekien zer egin. Bere basto itxuriarekin. Une hartan, hurbildu zitzaion Mari Matxalen. Martzelo, lasai. Aurrekaldean, ur putzu badago. Lasai. Ur putzua, eta itoko naiz, zemat, metro bat, itoko naiz. Lasai, Martzelo. Nik katiuska ditut, eta emango dizkizut katiuskat, neurrikoa dituzu, jantzi. Eta Mari Matxalenek eman zizkion, eta gure Martzelo jantziala, taka. Pasazuen, urputzuan. Ez naiz ito. Mari Matxalen, ez naiz ito. Bai, ez zea ito. Mari Matxalen, zu hemendikan aurre izango zea, Mari Matxalen katiuska. Eta Mari Matxalen izan zen Mari Matxalen katiuska. Handikan aurrera Martzelo gustora joaten zen. Bai, ibiltzen zen gure Matxalenekin. Gure Martzelo ateratzen zen egunero bere etxetikan. Eta etxetikan atera, eta han, frentean, erreka zeukan. Errekaren murmurioa entzutea gustatzen zitzaion. Horrela lasaitzen zen. Gero zutik, eta ukitzen zuen platan ondoa. Eta hemen, puntu bat, do. Eta hemen, beste puntua, re. Eta hemen beste puntua, mi. Eta puntua haiek ukituta, lasaitu egiten zen. Eta gero basto itxuri hartu, eta egiten zituen 100 metro. 100 metro. Eta 100 metro espaloi biguñaren gainean. Eta gero, han, doblatzerakoan, usaintzen zuen okindeiko usaia. Ogi berriarena. Eta gero, kafearena. Eta gero, tabakoarena. Eta gero, alkoholarena. Eta gero, egiten zituen 60 metro. Baldosaiak kroskalduna zen. Eta 60 metro egin, eta han burnizko sarea. Eta burnizko sarea, atea. Eta atetikan sartu, eta barruran sartu. Marmola, sumaten zuen. Eta gero, baranda egiesen txikia xabarra zen. Eta baranda ukitu, eta 9 eskalera igotzen zituen. 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eta buelta eta baranda. Eta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eta baranda. Eta beste 9. Eta gero eskubilan bestatea, eta eskerrian besta. Eta justu eskerrekoa zen bere gelako atea. Sartzen zen, eta eskubian beti basto txuria uzten zuen. Eta eskerrian beti antxe uzten zuen bere motxila. Eta gero ordenatzen zituen bere liburu guztia. Lehen da bizi, jartzen zuen. Eta gero? Eta gero? Baina naiz ordenatua eduki, bere gelako guztiek desordenatu egiten zioten torretean handeraino esaterakoan. Oi, matematika! Eta gure Martzelo matematika esateratzen zuen, inglesa. Eta beste parra egiten zioten. Martzelo! Eta handeraino, iso, aski da! Martzelo, nintzen eskatu, jau! Eta Martzelo aserretu egiten zen. Baina, Mari Matxaleni esker, Mari Matxalen defenditu egiten zuen. Eta harri esker, hasi zen ordenatzen. Eta askotan lurrian jartzen zikoten gauzak. Eta Martzelo trabatu egiten zen. Egun batean lurria eta dena erori zen.
eta dena joaten ziren patiora, Martzelo ez zen patiora joaten, ze patioan badakizute, antxe ibiltzen ziren baloiak bat batikan bestera, baloiak okupatzen zuten patio guztia, eta gure Martzelori gustatzen zitzaion, lasai ibiltzea, eta pazientzia, eta usaintzea, eta beste ritmo batean egitea gauzak, eta batez ere ukitzea, eta unkitzea, eta Martzelo horregatikan, patiora jetxi beharrian, geratzen zen, bakarikan bere gelan. Han, mai handian zeukan idaz makina, Perkins, antxe braileraz idazen zuena, puntos, punto bakoitza sumatuz, punto bat, punto bat. Eta joan onduan zeukan beste ordenagailu pantalla irakurlea, jauz. Eta antxe gu bezala idazen zituen gauza. Eta gozeko antxe Leo, arkatz iztuna, agenda bezala erabiltzen zuena. Eta gure Martzelo antxe egiten zituen gauzak. Naiz eta bestiak joan patiora eta pitore kasorik zegin, antxe konzentratzen zen. Eta idazten zituen bere poematxoak, puntos, behin horrela idatzi zuen. Hotz daukat, hotz haundia, ta nere irriparra da beltza, baina batzuetan ukitu egiten haute, eta orduan berotu, eta nere irriparra da gorria, eguzkia baina beroagoa. Baina Martzelok ezin zituen partekatu hitzaiek inorrekin. Bueno, noiz hasi zen partekatzen? Mari Matxalen ezagutu zuenean. Horregatikan, Mari Matxaleni esker, hasi zen patiora jeisten, berarekin. Eta baloi antxen zebilen bitartean, gure Matxalenekin antxe paeta txokoan, ukitu, eta paetan txokoan, bere sekretuak partekatzen zituzten. Eta Mari Matxalenek esaten zion, Martzelo, venga, kontatu, zure poematxoak. Zen Mari Matxaleni, asko kostatzen zitzaion hitz egitea. Askotan joaten zen laguntza gelara. Eta asko ikasten zuen Martzelori esker. Eta Martzelo kontatu. Hotz daukat, hotz haundia. Ta nere irriparra da beltza. Baina batzuetan ukitu egiten haute. Eta ni berotu, eta orduan nere irriparra da gorria, eguzkia baino beroagoa. Mari Matxalen katiuska. Eta beste bat. Eta puntos, behin urputzo batean sartu nintzen. Ta ez nintzen ito. Ura zein ederra da. Katiuskak jantzita dituanean. Mari Matxalen katiuska. Beste bat. Zein gozoa den zure ahotsa. Arroz esnea baina gozoagoa. Eta Mari Matxalen esaten zion, eta zein da zure sekretua, hain ondo idazteko eta hain ondo kontatzeko, eta poematxoa. Begira, Mari Matxalen, konzentratu berzu punto batean, eta gero bestean, eta gero, eta lotu, eta punto guztiak, sumatu letra diela, eta letrak esaldiak, eta horrela osatu esaldiak. Gorpuz guztiarekin sentituz, biharko geratuko gara, eta erakutsiko izkezu poema batxo berriak. Eta geratu ziren hurrengo egunerako. Bakizu ze gertatu zen hurrengo egunean? Bueno, hobeto duzute entzutea. Ze hauxe gertatu zen. Hau da, momenturik dramatikoena. Dena gertatu zen Santa Ageda bezperan. Denek hartu zituzten makilak, eta andereinoak, neska butiko guztiak, jetxi ziren patiora, baita Martzelo eta gure Mari Matxalen jetxi ziren, eta antxasi ziren patioaren erdian ensaiatzen gure Santa Ageda. Santa Ageda bezpera degu, Euskal Herriko eguna. Dena batea, Santa Ageda bezpera degu, Euskal Herriko eguna.
Etxe guztia kantuz posteko, aukeratu badeguna. Eta antxaritu ziren makilarekin. Eta ensaioa bukatu, eta Andereñok esan zuen. Mari Matiale, venga, orain laguntza gelara. Arraioa! Baizu parra egingo duzu. Ana, parra egingo duzu. Baina Mari Matiale, joan behar izan zuen laguntza gelara, hau da, reforzura. Eta zuek imaginatu, batian patioan erdian, gure Martzelo geratu zela bakarrikan bere makilarekin, eta ustantian neska mutiko guztiek antxe hasi ziren, abiaduran hasi ziren antxe buliaka, zalapartaka, eta baloi atera zuten zezena bezala, eta ez baloia, eta ez pelota, eta ez ziren goma espumazko baloia, saskibaloikoa ziren, arrilla baino gogorragoa, burnina baino gogorragoa, paretaren kontra baloi bat joan zen, eta gure orduan, gure Martzelo, Mari Matiale, baino Mari Matiale ez zegoen, eta Mari Matiale, eta Andereño ezen kontuatuz, Andereño joan zen besta aldera, eta orduan Martzelo joan zen paretan ondoa, paretan txokoa, eta antxo ukitu zuen, eta antxe babestu nahian, eta antxe zela, baloia, baloi guzti, antxe, pati guzti hartu, eta ez baloi bat, bi baloi, meteorito bezala zebiltzenak haintxe airean, meteorito ez, bomba bezala eta lertzen ziren paretaren kontra, eta paretaren kontra lertzen ziren, eta estanda, eta gure Martzelo paretaren kontran jarri, eta antxe zegoela, azeleratua, bere biozaren taupadak, batean jazion, matrailezurrean baloi batek, eta lurrera bota zuen. Eta zu hemen etzanda zauden bezala, hola geratu zen gure Martzelo. Barkatu, Martzelo altxatu zen, arrabia zeukan hementxe barruan, eta bazirudien bere arrabiak salto egin aizuela, eta paretaren gainetikan antxe salto egin, eta orduan bere Martzelo zutik jarrita, antxe hasi zen. Hemendik ies egingo dut. Eta ies egin zuen. Andereñoa zaintzen egoten zena etzen konturatu, ze bestaldean zegoen. Eta neska mutiko guztiek antxe bat eta bestera, baloiarekin. Eta Martzelo gorduan paretari heldu, eta txoko-txokoan inor konturatu gabe. Nahi zuen errekaren ondora joan, lasaitzera. Eta ukitu, eta antxe saretikan, atearen ondotikan, burnizko sarea justu zegoen lekutikan, atera zen. Eta taka, atera. Eta 60 metro, egin zituen 60 metro, eta antxe usaindu zuen, tabako usaia, eta usaindu zuen, bai, alkohol usaia, eta usaindu zuen, ogi berriaren usaia, eta 100 metro egin zituen, 100 metro asfalto biguinaren gainean, eta errekaren murmurioa. Baina erreka egun hartan ez zegoen konzentratuta, estresatua zegoen, eta ukitu zuen platan ondoa, eta tarre, baina ez, eta donba, eta momentu hartan, ez zegoen basto txuria, makila, eta donba, eta ukitu zuen, eta hau zer da, eta kotxe bat gezke aparkatua zegoena, eta ukitu zuen, eta antxe, parabrisa, eta retrovisoria, eta orduan, hasi zen buelta ematen gure Martzeloke kotxiari, eta buelta ematerakoan, tarreka. Eta orduan hasi zen pentsatzen, zenbatak gehiago pentsatu, memorizatuta zeukan ibilbidea, ja etzek jenun zen, eta erreka. Usapala, tortola, zer zen. Eta orduan, airea, ura, ez. Eta jarri zuen eskua, eta airea korrontea. Eta aire korrontea, barrudi aurrera jarraitzen zuela. Eta esku aurrean sumatu zuen airea. Eta aurrera, eta airea ereke egiten zen. Eta denbora luzatu, eta jarraitu zuen aurrera, eta ukitu, papera, ostoa dia, eta ostoak eta izea sumatu zuen, eta unertan urtantak, eta urtantak masailean ukitzerakoan, babestua sentitu zen, norbaitek ukitu egiten zuela sentitu zen. Eta
ala zegoela. Eta, hau, eta albaritzuia, alfombra zegoela, baina alfombra, ez, belar motza, belarraren usaia. Eta hemen, eta sumatu zuen belarra altua zegoela, eta han belarra altua bazirudien insektoz beteata zegoela, eta Martzelok bazirudien belarrak harrapatu egin nahi zuela, eta Martzelok egin zuen atzera, eta atzerako itan tauba, jo zuen zerbait, puntu bat, eta puntua, hau zera, zuhaitza, edo hanka hundi bat, tomba, bestea, eta nomba bestea, eta dena hanka zinguratua, eta zuhaitzak, eta non dago, eta Martzelo, etzekien, parkean zegoenik, basoaz handi baten barruan zegoenik, nomba, eta Martzelok esan dituzen erdian, eta sumatu zuen ia, beldurraren, sabel mostrogarriaren barruan zegoela, eta Martzelo, eta une hartan, hantxe zegoela, eta bere bihotz azeleratua, beldurraren erdian, arriskoaren erdian, sumatu zuen, belezarra. Eta Martzelok, uste zuen norbaitek sartuko ziola, mokoka, baina, usain zuen zerbait, Martzelok ezagutzen zituen bere neska mutiko guztiak elakoak, eta hasi zen usaintzen. Ospin usaia. Detergente usaia. Eta, hau. Platano usaia. Txorizo usaia. Urrutea. Eta bate usain duzuen usain bat. Txokolate usaia. Nik ezagutzen dut. Eta esan zuen, une hartan esan zuen, Mari Matxalen, Martzelo! Eta orduan Martzeloren gana joan zen Mari Matxalen, eta Mari Matxalenek besarkatu zuen, Martzelo! Eta Mari Matxalen, Andereño, hemen dago! Eta neska mutiko guztia joan zirerantxe, Martzelo! Eta dena joan etxantxe besarkatu zuten, Martzelo! Eta Martzelo, txokolate usaia, antxe sumatuz, sosegatu zen, gure Mari Matxalenena. Eta Andereñoko esan zion, baina zergatik etorri zea ona? Eta Martzelok ez zion ezer esan. Baina, momentu hartan, Mari Matxalen eskutikan heldu zion. Martzelori. Eta sumatu zuen bere eskua, konzentratua punto batean. Eta esan zuen, bai, Andereño, hotz zeukan, hotz haundila, eta bere herriparra zen beltza, baina orain berotu da, eguzkia baina beroago, egia Martzelo. Mari Matxalen, ze gauzak esaten dizu, baina nola hitz egiten duzu hain ondo? Zuk erakutsita, baina nola? Konzentratuta punto batean. Ze, non? Zure eskuan. Heldu eskutikan. Eta eskutikan helduta esan zion, venga, guazen hemendikan ateratzea, bale. Eta eskutikan heldu, eta esan zion, bale, orain izango zean nere begia. Eta eskutikan helduta, atera ziren kanpora elkarrekin. Venga, mugitu, esan zuen Andereñoak. Eta antxasi ziren, ateratzen, kantari. Santa Ageda bezpera degu, Euskal Herriko eguna. Santa Ageda bezpera degu. Etxe guztiak aukeratua deguna. Eta errekaren murmurioa entzunaz, egun hartan, elkarrekin Martzelo sentitu zen. Gustora. Eta arnaz hartu zuen. Arnaz hartu. Zeke bai? Arnaz hartu. Eta arnaz hartu.
Eta arren sartu. Eta arren sartu. Eta ipuia bukatu. Yo me llamo Magda. Yo me llamo Lorea. Y vamos a contaros las dos cosas. Como veis, Lorea habla con un poco de esfuerzo y un poco lento, pero si tenéis paciencia os vais a dar cuenta que tiene mucho que decir. Ella va a hablaros en euskera, porque sabe. Yo no, porque no sé. Así que voy a tener que hablaros en castellano. Pero bueno, nos entendemos y eso. Yo conozco a una persona que hace siempre lo que quiere. Eres tú, Tú, pero tú. tú. Te gusta que Gildayen un título de A Lorea le gusta estar en las mañanas tirada en la cama despierta sin hacer nada. Y no le gusta usar tacones. Le gusta, cuando acaba de ducharse, sentir las gotitas de agua resbalando así por todo el cuerpo, por toda la piel. No le gusta el flan. Chocolatea. Y eso lo he entendido, además. Y le encanta bailar. Voy a bailar. Pues prepárate. ¿Quién puede saber lo que quiere una flor? Y si el deseo de la flor es bailar, ¿quién puede saberlo? ¿Y si la flor baila? Tal vez la mariposa y la abeja, tal vez el cálido sol y el viento son los compañeros de su oculto. Para nosotros, invisible baile. Y el perfume que aspiramos, su rastro, lo que creemos inmóvil, vive su deseo. La flor baila, baila, baila. Loreak. Tanta
Dantatu egiten du. Loreak dantatu egiten du. ¿Y por qué no les cuentas ahora además cómo aprendiste a bailar? Venga. Bueno, va. Dia della Pepetanagoa tanto dai lui vedi tanto dai tanta claro le derrían para al dice a veces alcunanza ma entalza patanza está claro no habría que decir que ordenada que mi vida anche con yo e con pustari o recava e lì e non la tutta non sapere lui ne a metà del sia entonces era tatile eta quando veía a una película de bailarines como Francia, gris, era una envidia. ¡Ay, cómo bailaba! Una envidia me daba. Pero bueno, este sueño me lo guardé en mi corazón. Esta de la tatile teatro. Bati, idulau, le devidea, e lui, il capitano che gli tuel, quella che gli tuel, le devidea, ma non le dia la detta, va giù al due, e ora della America andava tutte io ho detto di giustizia e dai cattivi guarda di scusa e da
conocí a una bailarina que se llama Naya. Entonces, Naya me pidió ayuda para preparar los, los exámenes del curso. Y yo le dije, vale, yo te ayudo, pero tú me enseñas a bailar. Claro. Vale, para nadie, para mí era algo nuevo, porque nadie nunca ha bailado con una persona que va en silla de ruedas, que tiene un movimiento especial y para mí era nuevo, porque yo nunca he bailado, pero empezamos. Estaba en la artillería en el Carlos Leal. Entonces, montando el de esta chica. Contigo la vida. Está diciendo Lorea de Nayama. Está danzando Galeán, cultura estatal, Oñati, Nerevilla Oñati, Ondazul, Naya, Ondazul Koran, Nungeya, Tolosa, Nazis, Lego, Pinaratita, para que se pensando en la traguillera, Anicha, Betty Tiltigal,
los sueños, si luchas por los sueños, se cumplen. Seguro que sí. Ya me preguntan. Sí. Si fueras jirafa, Yo, sí. yo jirafa. Pues bailaría, ¿Y si fueras elefanta? bailaría, claro. ¿Y si fueras pez espada? Bailaría. ¿Y si fueras una anguila? Una anguila. Una anguila. Que bailaría. Y que espérale. Bailaría. ¿Y si fueras una piedra? Complicado, pero bailaría. ¿Y si fueras la tierra? Giraría. Como una peonza. Girarías, girarías, girarías. Bailaría, bailaría, bailaría. La tierra baila. El mundo todo baila como lorea. Escarri casca. Escarri casca. Escarri casca. Bai, ez da, danak oso azkarra gara. A ber, asmakizuna, itxe berean, bizi diren, bi neskato, bata bestea baino handiagoa, bata bestea baino txikiagoa, zer esango dira? Pues, hemen zalantza dituzte, Nola? Arreba naia, zu zer uste duzu? Baina neskatuak dira, biak txikiak, bai? Baina ideia ona, bota duzu. Bai, ze ideia guztiak onak dira, bota behar dira eta, zer? Aizpak dira, beitu, kaso honetak aizpak, zuk asmatu duzu, bai? Beitu, aizpak etxe berean bizi diren, bi neskato, ba aizpak dira kaso honetan, eta nik aizpa bat daukat. Eta nire aizpa, Tea deitzen da. Eta Tea, ni baino handiagoa da. Eta zer esan nahi du honek? Ba betu, ni jaio nintzenean, ba etxera joan nintzen, txiki-txikia nintzela, eta entzeia, Tea, nire aizpa zegoen nire zai. Eta orduan, aizpa ginenez, ba gauza pilo bat egiten genuen elkarrekin. Zuek gauza bera egiten duzu etxean, ez da? Bai, bai. Hala, zuek bakarrik bizizarete gurasoekin. Ez, nebarrebak dituzue, bai? Ba, behitu, ni nire aizparekin, Tearekin joaten nintzen ba gurasoekin erosketak egitera. Zuek erosketak egitera joaten zarete? Bai, eta bai joaten nintzen parkera jolastera. Zuek jolasten duzue parkian? Eta bai aizparekin joaten nintzen ba ondartzara. Ze ondartzara pilo gustatzen zitzaigun, bai? Eta bi hori bai gustatzen zitzaizkigun asko, badakizu zer? Pastelak. Pastelak! Gustoko dituzu zuek pastelak? Bai! Eta bai gustatzen zitzaigun txokolatea. Eta bai gustatzen zitzaigun patata tortilla. Hori ez esan inori, Neri bai. Zure bai! No, gozo, patata tortilla. Baina naiz eta aizpak izan, gusto desberdinak ere. Bai, etxan zuri bai, Naiz eta aizpak izan, gusto desberdinak ere bagenituen. Badakizu zer gustatzen zitzaion asko Teari? Urarekin jolastea. Txorrota irekitzen zuen, txi, eskuak bertan sartzen zituen, eta antzen, urarekin jolasten. Minutuak eta minutuak ematen zituen,
amak edo aitak esan arte, Tea! Tea, txorrota! Eta Teak, Tea! Zer egiten ari zara? Zuek, entzun duzue zerbait? Bai? Bateak ez. Tea! Utxilla txorrota, Tea! Eta orduan, nik. Bebai gustatzen zitzaion Teari asko, argiarekin jolastea. Berak bazuen linterna handia. Eta orduan, linterna piztuta, argia jartzen zuen. Baitu, hortxe dago. Badakizu non dagoen argia? Bai, eta eramaten zuen argia alde batera. Eta bestera. Eta horrera. Eta atzera. Eta bebai, gustatzen zitzaion Teari. Badakizu ezer? Paperak txikitzea. Paperak txikitzen zituen, eta gero, paperezko zatiak. Kutsa, polit batean sartuta, paperezko zatiekin jolasten zuen gure Teak. Eskua bertan sartuta. Paperezko zatiak ukitzen zituen, eta zarata entzuten zuen. Eta holan, orduak ematen zituen gure Teak. Bebai gustatzen zitzaion Teari. Liburuak. Liburu berriak, batez ere. Zer? Ai, badakizue zer gustatzen zitzaion? Zer? Irakurtzea? Liburu berriak usaintzea gustatzen zitzaion. Beitu, alaz egiten zuen. Ze gozoa. Bai gozoa, baiet, zuei gustatzen zaizu, Bai, nabaritzen da. Usando nahi duzuen nirekin liburua? Bai, irekiko dut eta benga dana batera. Bat, bi eta... Gozoa, baiet. Egingo dugu berriro? Eltzen da, bai. Zein lona. Zer? Irakurri nahi duzu liburua? Bai, bueno, beste egun batean irakurriko dugu, Mujeres que corren con lobos. Beitu, eta niri, zer gustatzen zitzaidan? Ba, niri gustatzen zitzaidan asko patinetea. Eta jojoa, doin. Zuek jojoarekin badakizue jolasten? Bai. Hartuko dugu danot jojoa? Hartu jojoa, bat, bi eta doin, din, bam, be. Jojoa gustatzen zitzaidan. Eta bai, esku jokuak. Eta hemen behar dut hemen nirekin norbait, gauza bat egiteko. Zu, etorriko zara oso ondo. Hemen txadago, Margarito, jarri hemen nire ondoan? Manoli. Baina zutek egon bai, oso ondo, zelan deitzen zara zu? Alai. Nola? Alai, bale, oso ondo lan, egingo duzu nirekin. Venga, erreza da, bale, a ber. Holan eskuak, holan eskuak, bai. Se, mi, li, ki. Tungi la mangoli la potingui, a la chufletica, maletica, tungi la mangoli la potingui. Wey, Alain, bueno, si no te voy a echar la tía, vamos. Bueno, saiatu da behintzat, Igual egingo dugu dano batera, Bai, lo geratu baino lehen, bai. Venga, bajarriko ditugu lan eskuak. Nirekin, bueno, vale, oso ondo. Venga, bestela nirekin, jarriko ditugu lan eskuak. Bat, bi eta hiru. Se, mi, li, ki. Tungi la mangoli la potingui, a la chufletica, maletica, beliki tungi la mangoli la potingui, belgarri potingui, que tiene... Kai, hori? Kai. Beo dano batera? Kai, oso ondo! Niri hori gustatzen zitzaizkidan, baina Teari beste batxo. Beitu, Teak alase egiten zituen esku jokuak. Eskuak alase jarrita mugitzen zituen. Kanporantz eta barrurantz eta gorputza aurrera eta atzera. Egin nahi duzuen nirekin? Basuk ez egin, Maitia, Horretzanda, baina ikusi dut hor jendea oso animatuta, egingo dugu. Barrura eta kanpora,
aurrera eta atzera. Eta holan, orduak eta orduak, eta orduan posaren poses nire tea. Bai, alaze bizi ginen tea eta biok, baina gure etxean dana oso ondo antolatuta zegoen. Goizean goiz altxatzen ginen eskolara joateko, eta berehala hartzen genuen, badakizu zer hartzen genuen goizean goiz? Gosaria oso ondo. Eta eguerdian zer hartzen genuen? Baskaria oso ondo. Eta gabe zer hartzen genuen? Ofaria, eta beti holan, Gosaria, baskaria eta faria. Zuebe bai, alaz egiten duzue? Bai? Oso ondo, eta gure gurasoek erabiltzen zituzten irudi batzuk gu jakiteko eta ondo gogoratzeko zer egin behar genuen. Beitu, halako zeak ziren. Hementxe ekarri ditut batzuk. Hemen. Goizean goiz hartzen genuen gosaria. Eta eguerdian, goizean goiz hartzen genuen. Eta eguerdian. Eta gabez. Eta goizean goiz. Eta eguerdian. Eta gabez. Eta eguerdian. Eta baizko. Bueno. Eta goizean goiz, baitu. Aldaketaren bat egotekotan, badakizu ezer gertatzen zen nire etxean? Aldaketaren bat egotekotan nire aizpatea haserratzen zen. Eta zerbait ulertzen ez zuenean nire aizpatea haserratzen zen. Eta nire bai batzutan haserratzen nintzen, baina berari niri baino gehiago kostatzen zitzaion gauzak ulertzea. Horregatik ni baino gehiagotan haserratzen zen. Eta tea haserratzen zenean, denok haserratzen garenean, zuek haserratzen zaretenean, zer nolako gauzak egiten dituzue? Pentsa, haserratzen garenean, zer nolako gauzak egiten ditugu? Gogorrak dira? Bai, adibidez zuak, zu olain azorretuta zaude, Zuek haserratzen zaretenean, zer nolako gauzak egiten dituzue? Adibidez zuak? Oio, egiten duzu, zenki, hola, hola? Ez, zola egiten duzu? Oio, eta zu zer egiten duzu haserratzen zarenean? June egiten naiz normalean, korrika ies egiten daiz. Korrika, oio egiten duzu bai? Bueno, zu bai, eta zu barre egiten duzu, Ez, oio egiten daiz. Ezagutzen zaitu? Bai. Eta zuek zer egiten duzu haserratzen zaretenean, Azarra, jun, eta ja, senyorika zein gabe. Azerra, jom, zube bai korrika batean, baina ikazu gabe, ikazu zer egiten duzu haserratzen zarenean. Ez da, zu ezaren ez haserratzen zara. Ez da, zaila zaren. Ez, askotan haserratzen zara, baina ez dakizu zer egiten duzun, ez ha? Astoratuta joaten zara eta ja dana azten da. Eta zu zer egiten duzue, Itxildo egiten. Zu ezin egiten zara. Eta kolpeak ematen dituzu. Hola. Eta zuek? Zuek zer egiten duzu haserratzen zaretenean? Ni marmar. Zu zer? Marmar. Marmar! Kakazarra, marmar! Bueno, zue, oso lasaiak zarete zuek, Beitu, ni haserratzen naizenean oiuka egiten dut, eta bebai pelutxeak hartzen ditut, eta pa! Lurrera botatzen ditut danak. Eta nire aizpatea haserratzen zenean, esan dugun guztia egiten zuen, baina dana batera. Batzutan lurrean botata kolpeak ematen zituen, eta bai garrasi eta korrika batean joate zen alde batetik bestera. Ai, gizajoa, ni batzutan joaten nintzen bera lasetxera. Ai, tea, ez da zer gertatu. Ai, tea, maitia. Ni eskola batera joaten nintzen, eta tea beste eskola batera. Eta batzutan, joaten nintzen nire gurasoekin tea bila, eta orduan ezagutu nituen tearen lagunak, ikaskideak. Eta han bazegoen bat, oso berezia zena. Badakizue zer zekien bera egiten? Puzzleak egiten zituen super ondo. Hartzen zuen pieza eta ikusi bezain laster, hemen. Eta zube bai egiten duzuela, puzzleak, bai? Hain azkar ez. Oso horrezegatik. Bazegoen beste bat eta horri gustatzen zitzaion asko
oreka mantentzea, bai? Orduan, leku batetik bestera joateko, joaten zen eta saiatzen zen ere, egingo duzuek ikusteko, a ber, gutxi gora bera alas egiten zuen. Joaten zen eta, ematen zen eroriko zela, baina zen inoiz erortzen. Eta beste batek, erabiltzen zuen komunikatzeko eta holan keinu hizkuntza. Hori badakizu zer den, ezta? Ez dakizu zer den? Zu bai, baina honek ez. Orduan azalduko diogu? Bai? Baitu, keinu hizkuntza hitz egiteko eta gauzak adierazteko keinuak, hitzik esan beharrean keinuak. Eta orduan asko gustatzen zitzaion txokolatea. Eta bera bazekien nire amak poltsoan normalean txokolatea eramaten zuela. Orduan, nire ama ikusi ezain laster, beraren gana joaten zen korrika batean eta txokolatea eskatzen zion. Eta zelan eskatzen da txokolatea holan, Eta, zu badakizu, haber zelan esaten duzuzuk? Oso ondo, nire bai, txokolatea. Txokolatea, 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 txokolatea. Zenbat aldiz? Ez etxasmatu? 2 milioi. 2 milioi? Bueno, ez dugu zenbatu, baina... Nire amak eman arte, txokolatea, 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 izen inezke, nekatzen, haizu? Txokolatea, txokolatea. Eta ni oso txikia nintzen, baina banekien, mundu honetan, danak desberdinak ginela. Zuek hori badakizue? Bai, danak desberdinak garela. Eta 8 urte nuen, egun batean, lo geratu nintzen, eta met, ederra izan nuen. Arraroa, ez dakil beldurgarria, ala berregarria izan zela, baina oso potentea. Kontatuko dizuen nire ametsa? Txu nahi duzue? Zu, galai? Bueno, eskerrak, orduan zu baietz esaten baldin baduzu, Beitu, egun batean, lo geratu nintzen, eta orain ametsa. Batean, uarte batean nengoen, irla handi batean, ondartza bazegoen, palmondoak, landareak, harri handiak eta bebai neska eta mutilak, ume pilo bat jolasten, batzuk, antze, gazteluz areazko gaztelu handiak egiten ikusi nituen, beste batzuk, harriak eta zuhaitzen enborrak margosten ikusi nituen. Eta bebai bazegoen putxu handi bat, lokatzez beteta zegoena, eta korrika abiada hartzen zuten eta salto bat emanda, dana, lokatzez ikinduta usten zuten, baina ezin era zerratzen, ez pentsa. Antxe bebai ikusi nuen, ate bat, oso arraroa zena. Ate gorria, eta atean, laukitzoa, eta laukitzoan zerbait idatzita zegoen, baina letra horiek oso arraroak ziren, niretzat ulertezinak, eta pentsatu nuen, jolastera joango naiz, zer egingo dut, gaztelu handia, edo agian putzua, edo salto, eta antzenengoela, batean, laukitzoaren zegoen zeraren kolorea aldatu zen, atea ireki, eta ume guztiak, hor ikustean, korrika batean abiatu ziren againo, atetik pasa eta desagertu egin ziren. Bata bestiaren etxatik, plas, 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 plas. Gero, atea itxi egin zen, plum! Eta geratu nintzen ni. Bakarrik, horretuta, baina nora joan dira dena? Araño joan nintzen, atea irekitzen saiatu, atean jo, ez. Eta pentsatu non, bueltatuko dira, ez da? Hemen utzi dute dana botata, mitu margoak eta gaztailuak. Hangeratu nintzen, 10 minutu pasa ziren eta ez ebez. 20 minutu eta ordu bete pasata, neka eta aspertuta nengoen ja, eta bapatean berriro laukitzoaren zeren kolore aldatu, txu! Atea ireki, eta gertu ziren neskak eta mutilak berriro korrika batean dana jolastera joan ziren eta pentsaturen, zein ondo azkenean voltatu dira. Joango naiz, han ikusi nuen talde bat, eta orduan hurbildu nintzen, eta ez dakit baina ematen zuen transparentea nintzela, edo?
Bueno, zer esango diet, kaixo eta hori ez da, haiekin jolasteko, orduan hurbildu nintzen eta esan nien. Kaixo, zer moduz? Baina amaitu baino lehen, korrika batean izututa, ume horiek alde egin zuten eta izkutatzera joan ziren. Izkutatu dira, zergatik? Agian oso itxusia, naiz, horregatik izango da. Bueno, behitu, ikusi nuen beste taldetxo bat. Araño joan nintzen eta esan nire. Kaixo, arratsale! Amaitu baino lehen berriro korrika batean alde egin zuten. Eta pentsatu nuen. Agian ez naute ulertu. Klaro, igual haiek, zelan esango diet hori, arratsaldean eta... Zue badakizue? Ideiaren bat? Ideiarik ez. Zue badakizue? Ideiaren bat? Ideiaren bat, Alain? Zer, holan egingo dut? Bueltaka eta jira bira? Zer nuen nahi? Agian, nola? A ber, zuk? Zure ideia ikusi dut, Ez ez berea da, oi, esan zu. Nire xore daki eskuen eskuntza hori. Agian esan behar dietu holan, baina nitzikian nintzen garen nekien. Orduan, klaro, zelan egin, ez nekien. Ero bere idioman. Nola? Beste idioma batian, adibidez nola? Nola? Bere idioman. Bere, baina zein izango da haien hizkuntza? Zu badakizu? Esan itxegiteko eta ja. Esango diet itxegiteko oso ondo. Ideia ona! Eskerrik asko! Orduan hurbildu nintzen berriro eta zanean, mesere zuen izkontxon! Eta maitu baino lehen, berriro korrika batean alde egin zuten. Ideia ona baina ez. Orduan, badakizu ezer gertatu zen. Poliki hurbildu nintzen. Eta hantxe zegoen neska bat bapatean ematen zuen hori nahiko kementsua zela. Ze neska hori altxatu zen, egin nahi duzu nirekin? Eskerrik asko. Ez? Ez duzu egin nahi. Ez zuk egin nahi duzu nirekin? Ez egin duzu, zuk egin nahi duzu nirekin? Oso ondo, etorri polite. Bitu, mutiko bat, hurbil, ez zutik jarri nahi zolan, biok hemen egoteko, bale? Eta orduan badakizu zer egin zidan. Mutikorrek besoa altxatu zuen, besoa altxatu, eskua zabaldu, eta zer, eman zidan hori, ostikada, zaplastekoa? Bai! Zaplastekorik ez! Jarri zuen bere eskua nire ahoaren, holan, aurrian. Nire ahoa estali zidan. Eta orduan nik konturatu nintzen. Pentsatu nuen behitu, ahoa badute. Baina ez dute hitz egiten. Horrezegatik nik hitz egiten dudanean, haiek bildurtzen dira. Eta orduan mugitu nuen burua holan goiti bera, adierazteko ulertu egin nuela. Eta zuek ulertzen duzuenik, halaz egiten dudanean zer esan nahi dut? Baietz! Baina berak ulertu zuen? Zuen zer uste duzue? Ez dakit, baina bueno, lasaitu egin ziren, eta berriro etorri ziren danak, eta txalo handia emango diago manalikoari, Eta danak berriro jolastera etorri ziren, eta pentsatu nuen, bueno, orain, izilizilean egongo naiz, baina azkenean jolastuko dut. Eta momentu hartan berriro laukitxoaren kolorea aldatu zen, atea ireki, eta home guztiak korrika batean, bata bestearen atxetik txa, desagertzen hasi ziren, eta nik esan nuen, zer egingo du sartuko naiz? Bai, benetan, baina nete gonbidatu. Eta orduan mutikorrek eskua eman zidan, eta bai, elkarrekin sartu ginen, eta orduan ikusi nuen, han, lurperatuta zegoen mundu zati hori, eta badakizuen nolakoa zen. Kolorez beteta zegoen, jostailuak leku guztietan, eta lurrean leku batetik bestera joateko koltsoneta antzeko zera bat, eta saltoka joaten ziren, doin. Eta gero goian, zabaian, tutuak ikusi nituen, batzuk luzeak, beste batzuk motzak, zabalagoak, zulatuta zeuden. Eta badakizue zertarako ziren? Zertarako izango dira, Agian musika egiteko, tutuak? Ez.
Beitu, zulatuta zeuden eta orduan, atzamarrak edo atzak, handik sartuta, nahi zutena, ala behar zutena, agertzen zen. Jup, ura, jup, ogia, jup, arropa. Izugarria, orduan mutiko batek sartu zituen, atzamar guztiak, po! Eta pijamak agertu ziren. Pijamak eta pijamak denontzat, pijama bana hartuta. Pijama borroka egin genuen, egin nahi duzuen irekin? Ez, zuek ez duzuen zer egin nahi, ezta? Neka egin da zaudete. Hartuko... Baina da alfombra, eta pijama hartu behar dugu, bai? Pijama hartuta, egin genuen antxe, pliz, plak, eta bapatean nik esan nuen, bai divertigarria! Eta hori esaterakoan, nanak bildurtuta berriro, korrika joan ziren izkutatxera. Esan nuen, baina zergatik esatzen dira, bildurtzen dira, baina ezagutzen naute. Ai, zer egin behar dut? Orduan jarri nuen eskua. Hauan, eta handik aurrera isil-isilean eman dituen gauak eta egunak. Bueno, ez da egia, zen niri asko gustatzen zait hitz egitea, orduan gabez, danak lo zeudela, txoko batera joaten nintzen eta antxe txokuan, ipuinak zuzulatzen nituen, eta txisteak, eta holan egun batzuk pasa ziren, eta egun batean kanpora joan ginen jolastera, eta bapatean, gertatu zena. Entzun zen zarata, itzela, gogorra, oso deserosua zena, ematen zuen metalikua edo, egingo dut, zuek, ez dakit, entzuteko, a ber, halako zera zen. Zuabra plastra! Ulertu duzu zerbait? Nik ere ez. Halako zera zen, eta ni pentsatu nuen, baina nondik dator, baina zer da? Eta bapatean buelta ematerakoan ikusi nituen ume guztiak, neskak eta mutilak olan. Harri bilakatuta, bildurtuta, hiltzeko, itotzeko zorian, eta pentsatu nuen, aurkitu behar duta botxori. Eta esango diot mesedez, isiltzeko eta orduan korrika batean abiatu nintzen. Eta botxa, uhartearen beste aldetik zetorren. Eta araño joan nintzen eta berriro entzun nuen. Hambrez lapreta! Eta berriro korrika eta azkenean ikusi nuenan. Harri baten gainean gizon bat zegoela. Esku artean megafono handia zuela. Eta megafonotik esaten zuen Andra! Andraz drama! Araño heldu nintzen. Zer izango da, ezta? Zue badakizue? Ez, ideiari pez. Zuek ideiari pez, ezta? Zu, alain? Eta zuek? Babitu araño heldu nintzen, megafonoak kendu nion eskua, jarri nion ahoan eta las esan, mesedez, izili zaitez, izilu! Orduan tipok esan zidan, baina zu nor zara, ni? Nore izango nahi ni? Ni? Nik? Ana, bilatzen ari naiz, bai, Ana, hori esan dut, Ana! Ana? Ana? Ni naiz Ana! Eta zertarako nahi nauzu? Baitu, zure gurasoak oso kezkatuta daude, nirekin etorri behar. Bale, zurekin joango naiz, baina izilik. Eta orduan berarekin joan nintzen, baina ondino, entzuten nuen, Ana! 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 Eta ez natu nintzenean, badakizu ezer ikusi nuen. Ez? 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 Benetan! Ez natu nintzenean, atxe nire ondoan nire aita zegoen. Ana! Ana! Ez natu! Eskolara joan behar duzu! Eta nik esan nion, ai aita! Baina, zu izan zara gora, Ana! Ai! Zen olako ametsa! Eta betu, ametsa hori izan nuen egon konturatu nintzen. Mundu hau nolakoa den adierazteko edo mundua konprenitzeko, munduan bertan bizitzeko, forma eta era desberdin pilo bat zegoela eta dagoela, ez bakarrik gu geuk ezagutzen duguna. Orain urteak pasa dira eta ni etxe batean bizi naiz familiarekin eta tea etxe batean bizi da bere lagunekin eta egunero lanera joaten gara, baina astean behin
joaten naiztearen bila, eta elkarrekin asteazkenetan itsasoa ikustera joaten gara. Eta gero pastela hartzen dugu, eta txokolatea, eta zoriontsu bultatzen gara etxera. Eta egun batean, teak esan zidan, zu eta tea. Eta orduan nik esan nion, zu eta biok. Tea nire ahizpa eta asko maite dut. Tea ezagutu nahi duzue? Hementxe dago. Barregarria da. Beitu. Tea, nire ahizpa eta asko maite dut. Eta egun batean supermerkatuan edo kalean, parke batean... Utsi hori, utsi. Parkean edo eta eskolan, agian, Tea, ikusten baldin baduzue, gogoratu nire ahizpa dela. Eta gogoratu batzutan, gauza txartu ulertxagatik zerratzen dela. Eta gogoratu, berarekin hitz egin eta gero, edo lasaitu eta gero, lasaitzen dela. Eta gogoratu, Tea, asko maite dudala. Hauza izan da laugarren kontaketa, ondo pasa duzue gurekin? Bai. Bueno, posten gara. Orain etorriko dira Amaia eta Telmo, Lorea eta Magda, eta Pello, bebai. Ondo ikusten, baina orain bai. Eta bueno, eskerrik asko gurekin egon direz, lagun guztiei, izan dira pertsona pillo. Kontuz, iztripua izango duguta. Bai, eskerrik asko antolatzaileei ere. Bai, eta zuei etortzagatik. Zuei, zelako ideia garatzeko, aukera gutxi zioten baita.